Ekainaren 10-etik 14 Askapenako jardunaldi internazionalistak. Asteartea 10, Israeli boikot ekimena Azpeitian. osteguna 12, Gasteizen Coca-Colari ez eguna. ostirala 13, Euskal Herriaren lagunak eguna. Eta larunbatean, internazionalista eguna Elorrion. 11etan, Euskal Herria Palestina haurtxokoa. ondoren, Coca-Colari gabeko bertxopoteoa. ordu biterdietan, Herri Bazkaria. 6etan, Manifa eta ekitaldi politikoa. eta gauean, Askapenako 20. urtemugako jaia! Eta informazio gehiago irubebikoitza.askapena.org.